Zesan dobre. Haze ustika euskirai. Oi, bete lan nire. Venga, ba, denpori hasta penamizetan ero. Ba, hau gaitik alendu da. Jode, beste poto bat. Itzetik ultzera. Kaixo, bertxo, gaixok. Bazen, galeia, asteburu honetako deskantzoa aprobetxatuko dugu, barruko garbiketa egiteko. Guazen belorromora. Donostiako klasika oso indartxu hasi zen, ondoren sasiordeka batzuk egin zituzten, sasiordekan ibili ziren bertsolariek, ondoren maila bereziko portuak igo zituzten kopletako garaian, eta bukatzeko belodromoan bueltaka ibili ziren gaiberaren inguruan sei aldiz pasata. Galdera gaiztoa! Bost eta bost koma bost teko bertso baten arteko diferentzie zein da? Teknika aurreratuagoa edo sormen jauzi bat? Bostekoa, ba, bueno, ba, baleko bertzoa ba, justu samar da, eta boste erdi batek, ba, pixkat zehoz elementu gehigarri matekiko luke, baina, bueno, nahiko bertzo eskasi izango litzateke dena den. Zein da egundo ipini dozun notarik bajuena eta altuena? Jarri duan bajuenetako izango zen hiru bat inguruan, hiru hiru terdi bat, eta altuena beratzi terdi bat. Zen bat balio dau poto batek? Potoan arabera, gutxo arabera, bi puntu terdi kentzen da bertzoako. Segaitik alde egiten dabe paiek saioa amaitu eta tximistak lezatuan? Ba, futboleko arbitro bezala. Ez daukagulako inori inungo bueno, arrazoirik eman beharrik. Gaizki puntuatu ezkero, zer, ez dago atzera bueltarik? Bueno, baina hortarako dauz idazkaria eta ordenagailua eta bi idazkari dauz gainera. Ordenagailua sartu zan tartean eta mejora handia noski. Osa garbi eta txukuna dana beak iten du. Egon zan ez da txiki bat, ezan ez ba, bi persona bihartziala, edo bi ordenagailu edo bat ordenagailu da bestia eskuz. Eta justu, azte hartan saio bat gendun, argi jakuntzan, berriz etorrezia fantasma guzti. Hau gertatzen bada, azkeneko momentun, ze gertatzen da. Eta guztiz izan zala ja, ba, behin betiko erabaki hartzeko eskuzi mirtzala ere bai, ez? Energia berriztagarri batzuk, ez ditxu, bai? Urtzekin horrekin hartzeko? Bai, indartxu saio hasi zutenak, Maialen eta Aitor izan ziren. Maialen, artista da, sentimenduak eta arrazoiak irudi bihurtzen. Eta Aitorrek bizitza jokatzen zuen, eta oso ongi erantzun zuen lehendabiziko bersotik horrek asko esaten du bere alde. Hemendik irten eta etxerantz, zenbatzen joan oi geragu, autopistako marra etenak adina preso dauzkagu. Adina preso dauzkagu. Baina kezka bat ere badaukat, burutik ezin kendua, gogorra bada hor pasa eta inondik ezin heldua, okerrena da geratzen zaidan konplize sentimendua. Egunero, sagar bat jan behar omen da bihotze eta bizkarra zaintzeko. Uxue da, oso ondo sartu zena pertsona horien beldurretan. Eta nik nabarmenduko nuke Jon Maiaren lehendabiziko bertsoko bigarren puntua. Zeintzan da? Auzkorra, hau? Gorputza degu hilkorra baina, beldurra da hilezkorra. Beltzune gabe luzi dezaket, orain gutxinez azala. Nere barrua beltzune gabe, egongo balitz ojala. Daukadan erru sentimentua, ere ez baita normala. Bizkartzainari eskertu harren, nizaintzeko eginala. Iruditzen zaitegunen baten esku altxako didala. Puntua jarriko izutagin. Zortzea, enpermera?
izutu egin hauzu, dardara horrekin, lengoa itxi baina berririk ez egin. Ta asmatzen ez padet, zasta bakoitzean, igual egingo dizut punto de cruzean. Kupletan egin zuten saioa Iñaki Gurrutxaga eta Maialen Lujanbiorena aukeratu dugu. Kopletan ez dago asko zobeto egiterik ez ditu. Ez, ederki eta ez duten zukua, palkoan eseritako jendeari. Txapelketa aurten alako boom, ta eksitoa izan da nio. Klasifikatzea errezago sarrerak lortzea baino. Beraz sarrerak lortzea zaila, omen degu geurekiko, lau urte barru badakit beraz, apuntatu eta kito. Ara hor pasada Iturriaga, arrotasunez beteta, eskazaiogun seguru asko erosiak zeuzkaneta. Erosita bi izango zitun, Iturriagak bazpare, baina Durangon erosi gabe lendik handexente daude. Hor pasada Iñaki Muruare, lendakari oredun. Horren xuabe hitz egiten du, ia ze borondate dun. Ara Lizaso, 4x4, batekin dator xuabe, seguru bera sartuko dala, bate sarrerari gabe. Aitorrak eta Jonek berdekeria primeran erabili zuten. Azari gorputz, xarapaua eta penus. Baina oiuak entzun da entzun, ni ere harrituta nago. Nere arenak gustatzen zaizkit, zure arenak gehiago. Nere ondoko laguna hau da, ia sekulako prenda. Pelota hori bota didazu, marrati pixkat irten da. Nere Andreai begira beti, gorputza oizait astora. Ohean beti esaten diot Mari Carmen Xarapova. Izen bat nunbait bota beharta, berea ere ez jakin. Ni ere sarri nahastu oi naiz, serenata Venusekin. Bakarkako gaia egunak markatu zuen denek hartu zuten bide bera. Bai. Eta Estibalesen bersoek Malkoren bat ere eragin zuten. Arkaitz zeuk eramatea, nahiko genuke kasua. Biak sentitu nituen, gorrotoa ta izua. Nabaritu zen gaia aprobetxatu zuela esateko zeukana esateko. Jon ezagutzen bainuen, altzako gure intxizua, mugaraino eramana, hartu zuen konpromisua, erdi gaixorik zegoen, gainera erdi itxua. Bidea ikusten zuen, hori da garrantzitsua. Mutil bat egon onduen jesarritxe, areto, oza, san afari bat, baina aretu eta ba, formal, eta mutil bat egon onduen jesarritxe, lo.
eta bertotik bertora hasi izan zurrungaka, baina lolo eta inok zeutzen zer esaten. Tipo jarraitzeban zurrungaka, zurrungaka, bertu hasi bier, jarraitzeban bertu kantetan eta entzun egiten eman motil eta, bueno, imagina ose bertu urten zan hortik. Undan urtean Nifarraldeko txabeletako finalean akordatzen naiz kartzela oso oso toki txikia zala, eta gainea gertu zegonez holtzatik eta entzun egiten zenez holtzan kantatzen zena, ba jarri ziguten Tapia eta Leturiaren diskoa Daldek eta Pego buelta-bueltaka eta nahiko sonido fuertean. Eta kontutan hartuz, ba, ordu terdian egon ginela hor eta diskoak 40 minutu irauten zuela eta hotz geneukala eta gose ginela, ba, Tapia eta Leturia lehen baino gutxiago maite ditut orain. Hemen edo hemen. Hartu parte gure lehiaketan eta irabazi guzti honekin zerikusirik ez duen saski bat. Aragiz, Garagardoz eta Sagardoz osatua. Idatzi emaila hh@infozazpi.com edo hh@argia.com. Nik ez dizut eskaintzen erruki astuna, baizik ustea zure ataka estuna. Ia aukera zazu ezkerra eskuma, ustai pare bat daukat antzikan estuna. Hementxe! A ber, astontako irabazlaren izena zein den? Naiara Urberuaga. Zorionak. Agin eta bukatzeko sagarro pil pixka bat? Sagar zukuz bultzatua. Eta zekale saldarekin. Total txoixo mutur batek zekaldein gugu ba. Eta datorren astean helburua bek. Datorren aster artek. Haupa zortzi izar eta Star Trek. Zostia izateriz. Ba, nintu egin. Derapia darri. Egunen... Egunero, sagar bat jan behar. Ostia! Ba, eski... Cuidao, ez ez, basu ez hartu da.